Laugarren puntua, betebeharrak onartzea, puntu número 4, reconocimiento de obligaciones. Gai hau, ekonomia eta ogasun informazio batzordean ikusi zen, eta hona ekartzen da onartzeko. Este tema se trata en la Comisión Informativa de Economía y Hacienda y se trae al Pleno para su aprobación. Oraingoan ekartzen dugun hau, txakurren bilketari dagokio, iraieko txakur bilketaren faktura izango litzateke, eta zenbatekoa 3.926,40 eurotakoa da. Enpresa Sound SL dela. Berta zerbait esateko, Teresa, Josu, beraz, laugarren puntu bozkatu egingo dugu, laugarren puntuaren aldeko bozkak. Por lo tanto, este asunto queda aprobado. Beraz, gaia onartzen da.